Euskadin zirkulazioko istripuetan hildakoen kopuruak beheranzko bilakaera izan arren, 74 urtetik gorako Inezko kolektiboaren harrapatzeak gehitu dira. Horregaitik, Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritzak kanpaina bat sortu du adintarte horretakoentzat. Adineko pertsonen bide segurtasuna helburua izanik, Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritza Euskadiko herri ezberdinetan adin nagusikoen hainbat kolektibokin elkartzen ari da. Harrapatze hauek hurrengo estatistiketan islatzen dira. 2012 urtean, Euskal Autonomia Erkidegoan trafiko istripuetan hildakoen kopurua 59 pertsonekoa izan zen. Haietatik 11 harrapatuak suertatu ziren, eta 11 horietatik 7 64 urtetik gorakoak izan ziren. Hau da, harrapatze hildakoen 73%. Ia urtea bukaturik, portzentai hau jaitsi da. Euskal Autonomia Erkidegoan harrapatzetan hildakoen kopurua 14 pertsonekoa izan da. Haietatik 8 64 urtetik gorakoak izan dira. Hau da, portzentaia jaitsi da 57%. Dinamiken prozedura honelakoxea da. Zein herritan komeniko litzateken hitzaldiak ematea aztertu egiten da. Ondoren, Eusko Jaurlaritza adin nagusien elkarteekin kontaktuan jartzen da. Eta haiek pertsona egokiak biltzen laguntzen dute ekimena era positiboan garatzeko. Aurkezpen txiki bat egin ondoren, bildutakoei bideo bat erakusten zaie nun istripu eta arriskuak ekiditeko hartu beharreko neurriak agertzen diren. Bideoak 74 urtetik gorako pertsonei zuzenduta dago, eta berton agertutako protagonista ezagunak adintarte horretakoak dira. Consciente de mis limitaciones físicas. Las estadísticas son sobre todo personas, como usted y como yo. Peatones ya mayorcitos que por un despiste, una imprudencia o por no guardar las medidas de precaución necesarias, pierden la vida bajo las ruedas de un coche. Behin emanaldia ikusita, monitoreek gure errepidetan jasandako benetako istripuen argazkiak erakusten dituzte. Horiek guztiak nagusiek jasandakoak. Jarraian, herrietan mugitzeko arriskurik gabeko ohiturei buruzko gogoeta egiten da. Honela, dinamika hau, nagusien mugikortasuna hobetzeko, kexa, iradokizun eta ideien elkartrukatze bat bihurtzen da. Ese semáforo es tan intermitente. Una color berdina o arisa berdina, alternate. Y va el niño corriendo a la carretera y luego el abuelo detrás. Ya tiene un hijo mío. Escúbiti, escúbiti. Gero bideo bat ikusten dugu eta argazki batzuk erakusten ditugu. Argazkietan hainbat harrapaketak ikus dezakegu eta bertan debate bat hasten dugu. Nos llevamos un susto tremendo los dos. Los pasos de peatones están poco pintados. Pues todo está muy bien, pero lo principal, pues esto de esperar a ver si pasan los coches para poder cruzar. Estas campañas para las personas mayores creo que son muy buenas porque ayudan a refrescar un poquito la memoria de cuando salgamos a la calle. Y muchas personas ya un poquito mayores, casi se necesita que nos recuerden para que vayamos por la calle pero pensando un poco. Ekimen hauek oso harrera ona izan dute komunikabideetan, eta hau oso lagungarria izan da trafiko zuzendaritzak helarazi nahi duen mezua zabaltzeko. Hau da, adinekoen mugikortasuna eta harrapatzeak ekiditzeko ohitura proposak bereganatzea. El gobierno vasco ha puesto en marcha una campaña de tráfico para evitar atropellos de gente
especialmente mayor. Concienciar a nuestros mayores de la importancia de que crucen la calle correctamente. Datu hauek ikusita Jaurlaritzak adineko jendeari zuzendutako kanpaina hasi du. Oinarrizko trafiko arauak zeintzuk diren gogoratzen dizkiete. Con esta cifra en la mano, la Dirección de Tráfico del Gobierno vasco ha puesto en marcha una campaña que ha llevado a las residencias. Ze pentsamendu daukaten, ze ikuspuntu daukaten, eta bestaldetik bai zuzendaritza bezala gurea ematea, eta zenolako neurriak bar ditzakegun guztion artean balakorik ez gertatzeko.